Kaixo, ongi etorri, bai euskarari elkarteak antolatzen dituen elkarrengandik ikasi solasaldi hauetara, aurtengoan 5. edizioa daukagu eta gaurkoan ekintzailetzaren inguruan hitz egingo dugu. Gurekin gonbidatu batzuk ditugu, aurreraxeago aurkeztuko dizkizue danak, baina ezer baino lehenago eta gaian murgiltze aldera ideia nagusi batzuk jarri nahi dizkizuet mailaren gainean. Ekintzailetza kontzeptua ohikoan enpresa eta negozioak sortzearekin lotzen dugu eta Euskal Herrian bereziki enpresa hauek industriaren ingurukoak izango lirateke. Baina azken urteetan ekintzailetza konpetentzia gisa hartzen dugu eta besteak beste sormena, lidergoa, taldelana, berrikuntza eta erabakiak hartzeko gaitasunak biltzen dituen konpetentzia dela esango genuke. Datuetaz hitz egingo bagenu, gure lurraldea ekintzailea edo ez galdetuko bagenu, esango genuke Donostia dela ekintzailetza gehien sustatzen duen hiria, tasak begiratuko bagenitu, zehazki 6,6ko tasa edukiko du, EAE eta Espainiako batazbestekoa baino handiagoa. Beraz, Donostia izango litzateke tasarik handiena duena, ez du esan nahi beste hiriak altua ez duetenik, hala eta guztiz ere. Horrelako datuei eta bestelako galderei erantzungo diogu gaurkoan galdera ezberdinekin eta aurtengoan berritasun bat daukagu, herritar ezberdinen galderak saiatuko geralako galderen artean ere uztartzen eta hauei erantzuna ematen. Beraz, ezer baino lehenago, zuek gonbidatuak aurkeztuko zaituztet, han bukaeran daukaguna Iñaki Peña izango litzateke, Deusto Business Schooleko Ekonomia eta Finantza saileko katedraduna da eta doktorea. Gradu ondoko eta gradu aurreko programaten irakasten du eta enpresen eta lurraldeen lehiakortasuna, berrikuntza eta jasangarritasuna doktoretza programako zuzendaria ere bada. Besteak beste, kurrikulum zabala daukazue, beraz, hortxe utziko dugun dirutze bazaizu, ongi etorri. Bere ondoan, Libe Bastida Larrea, Asleko Euskadiko lan sozietateen eta enpresa partaide duen elkarteako teknikaria, ekintzailetza eta enpresa alorrean. Enpresen administrazio eta zuzendaritzan graduatua eta ekonomia sozial eta solidarioan masterra egina. Ongi etorri? Eskerrik asko. Eta nere ondoan, Miren Lauzirika, emakumeekin elkarteko fundatzailetako bat eta elkarteko presidente ohia, Art for Life sormen aholkularitza enpresaren sortzaile eta bertan sormena tresna gisa erabiltzen du erakunde eta enpresetan gaitasun profesionalak autoezagutza eta lan prozesu estrategikoak lantzeko. Ongi etorri, zuri ere? Mil esker. Ederki. Pixkanaka gaian murgildu gera, hasieran esan dizkizuedan datu hoiek kontutan edukita, aurkezpena ere egin dugu. Beraz, nik galdera asko ditut gai honen inguruan hitz egiteko. Orduan, ondo irutze balen bazaizue, lehenengo gauza, gaiaren kokapena izango da. Bai, pixkatxu bat ikusten gaituzten horiek ere, uler dezaten zertaz ari geran hitz egiten. Lehenengo galdera guztiei dijoa, nola ulertzen duzue zuek zer den ekintzailetza? Lehenengo eta behin ekintzailetza nire ustez bada prozeso bat non zerbait sortzen duzun, bai, normalean, kasu honetan, testuinguru honetan, ekonomiari lotuta, eta baina baita ere bada autoezagutzarako tresna oso garrantzitsu bat, behar bada parte hori ez da hain ezaguna, gehiago ezagutzen dugu gure gizartean duen inpaktua, edo baita ere ekonomian, eta bar, baina bai, bada ere autoezagutzarako tresna oso garrantzitsu bat. Bai, ni Mirenekin oso ados, nik agian beste ikuspuntu batetik, ez? Esango nuke zer den niretzat ekintzailetza, esan duzu moduan ni ekintzailetza teknikaria naiz. Beraz, niretzat ere ekintzailetza ez da proiektu bat martxan jartza soilik, baizik da niretzat ere prozesu pertsonal bat bezala da, eta hori erabat ikusten dut laguntzen edo eta akonpainamendu hori egiten diedan pertsonekin. Eta nire ikuspegitik zer da ekintzailetza, ez? Niretzat ekintzailetza da pertsona horiei ez bere erabakiak hartzen laguntza, baizik eta erabaki horietan babesa ematea, akonpainamendu hori ematea, eman nahi dituzten aurrera pausoetan ere bide lagun izatea, ez? Eta gero beren proiektuak bideragarri izan daitezen, bai ekonomikoki, bai sozialki ere,
hortan laguntzea, ez? Orduan nik ikuspegi horretatik ulertzen dut ekintzailetza, baina oinarrian Mirenek esan duenarekin erabat ados egonda, bai. Nik ezer gutxi dakat erantzteko, erabat bat nator aurreko definizioekin, baina zehaztekotan agian enpresagintzan kokatuko nuke. Zeren bestela terminoa oso abstraktua izan daiteke, eta denok irizpide berdina edo ulermen bera edukitzekotan, azken finean Mirenek eta Libek esandakoarekin guziz bat nator nolabait definituz ideia bat enpresa batean gauzatzeko aurrera eramaten den prozesua dela, eta horretarako gutxi batzuk dute ausardia. Eta azken finean, beraiengatik ez balitz, gaur egungo ongizate maila eta gaur egungo zenbait aurrerapen elirateke gertatuko. Justu amaieran zuentzako galdera badaukat profilaren inguruan, baina oraindik gaia zehazten joango gera, baina ni ere ados azkeneko horrekin. Negozio bat irekitzerako orduan, entzuten ari den norbaiti gomendioren bat eman barko bazeniote, zein urrats jarraitu behar dituztela iruditzen zaizue, eta horrekin batera ere zeintzuk izango lirateke, zuek dakizuenaren arabera, gaur egun egon daitezkeen laguntzak. Ia lehenengo eta behin, mapa bat irudikatu behar da, ezta? Bidai bat hasteko orduan mapa hori irudikatu behar duzu, baina inork ez dizu normalean, gure gizartean, ez dago hezkuntzarik, ezta? Gaur egun, geroz eta gehiago, baina gure belaunaldikoen artean ez da egon horrelako hori ikasteko kulturarik edo espaziorik gure hezkuntza sisteman. Orduan oso zaila da hori jakitea nola egin, eta horretarako mapa hori marrasterako orduan nik uste dut idealismotik eta errealismotik hor tartean bilatu behar dugu espazio bat non mapa hori marrasten dugun, baina jakinez mapa hori ez dela realidadea, eta gero bidaia hasten dugunean beste gauza batzuk topatuko ditugula. Nire ustez laguntzarik garrantzitsuena, beraiek igual bestelakoak kontatuko dituzte, baina sare bat eraikitzea. Sarerik gabe ez dago ekintzailetzarik, zeren bakardadeak ekintzailetza akabatzen du. Bai, nik galdera egin duzunean ere pentsatu dut, ez? Niretzat prozesua ez da bat ere lineala, beraz, niretzat lehenengo urratsa izan beharko luke hori ulertzea, ez da? Malgutasun hori izatea, jakitea, ez daudela agian sare sozialetan, LinkedInen ikusiko ditugun ekiteko urratsak, hori errealitatean ez dela horrela. Beraz, hori ulertzea ekintzaile batek ez, lehenengo urratsa eman eta agian atzera egin behar dela, edo ez atzera baizik eta beste bide bat hartu behar dela, eta ekitea ikastea dela ulertza oso garrantzitsua iruditzen zaitez. Ondoren, Mirenek esan du ez, autoezagutza zergaitik ez urrats bezala jarri daiteke proiektu bat aurrera eraman nahi denean ez, norantz zer motibatzen nau benetan ulertzea ez, norantz joan nahi dut, naiz eta ondoren esan dudan bezala ez, aldaketak egon daitezke, baina hori garbi izatea garrantzitsua iruditzen zaitze. Gero egon daitezke urrats arruntagoak esan dezakegu ez, estrategia, behar bat identifikatzea, zer eman nahi diot erantzuna, proiektua ekonomikoki bideragarria den ikustea, baina oinarrian ez badago autoezagutza edo erreflexioa, hausnarketa hori ez baldin badago, nik uste dut zentzua galtzen dutela pauso hau guztiek, beraz, hori oinarrian edukitza oso garrantzitsua iruditzen zait. Eta ondoren, sarea jende honez inguratzea. Bai, bakarrik ekin behar baldin baduzu, inguruan jende pila bat dago, erakunde pila bat daude eta gaude laguntzeko prest, eta beraz, horretan laguntza hori eskatzea oso oinarrizkoa dela iruditzen zait, eta baita ere taldean ekin behar baldin da, zure proiektuarekin bat egiten dutenez, eta zure balioak partekatzen dituzten horiek benetan ongi hautatzea da, iruditzen zait garrantzitsua. Bai, nik laburtzekotan, azken finean ekintzailetza da arrostasunari aurre egitea, eta aurre egite horretan norberak ondo ezagutu bat du bere buruarekin noraino iristeko gai izan daiteken. Oso importantea da
bakardade horretatik urruntzen nahian inguruko gertu egon daitezkeen akonpainanteak ondo aukeratzea, hori ere garrantzitsua da, eta gero jakitea zen baliabide dauzkan, eta zeintzuk eskuratu ditzaken ibilbide horretan. Zeren azken finean, merkatuak justizia egingo balu, esan nahi dut, enpresak aurrera egin dezan, merkatuak erantzun beharko balio, ondo neurtu beharko lituzke bere indarrak horretara iristeko, zeren merkaturik ez baldin badauka, eta hau askotan gertatzen da, hasi eta bihar bertan bukatzen da historia. Orduan, horri aurre egiteko nik uste dut esan bezala, norberak bere limitazioak non dauzkan, nola osatu ditzazken ingurukoekin, eta ondo neurtu noraino iritsi daiteken. Edarki, justu pixkatxu bat hortaz hitz egiten ekintzailetza, azkenean hortara eraman azue, ondorioz, guztiak balio dugu ekintzaile izateko, edo profil berezi bat da. Zer behar du pertsona batek ekintzaile izateko, eta bere negozioa garatu, eta denboran iraundezan. Autoezagutzaz gain, profil bereziren bat iruditzen zaizue izan daitekeela, bidean ikasten den zerbait da? Bidean ikasten den zerbait da. Bai. Nire kasuan eta emakumeekin sarean gauden askok esan da, ez ginen berez ekintzailearen profil ideala edo liburuetan edo Googleen agertzen diren horiek, ez ginen perfil hori, baina hori ikasi egiten da eta gauza da beste erraminta batzuk eukitzea, beste gaitasun horiekin aurrera egiteko eta beste batzuk ikasteko bidea. Hori da lehenengo gauza. Niretzat, imaginazioa baino kuriosidadea landu behar da, bai? Eta gero baita ere entzuten jakitea. Askotan gertatzen da, testu inguru horretan, sare horretan, badaudela bi perfil. Batak, esaten duzunean, enpresa bat aurrera aterako duzula, esate izutela, ez zu ezara horretarako gai, edo ez egin, edo ez arriskatu, bai? Horiek gertatzen dira, hori batzuetan egoten dira oso gertu, familian bertan, eta bestalde ere, denari bai esaten dioten horiek. Ezta, arrazoia, bai, oso ondo egingo duzu, eta aurrera, bai, eta danari bai, eta horrek ere kalte egin aldizu. Orduan, entzuten jakitea, bai, honetik zer dagoen hor ez dena hain positiboa, eta txarretik, pixkat, filtro bat egin, eta nolabait, entzuten ikasi, eta baita ere zure abots propioa topatzen. Ere ekintzailetza esperientziatik ere esango nizueke, kritika konstruktiboa eskaintzen duen jendeari galdetzea ere ezinbestekoa dela. Maiz, ezta? Ez dela bakarrik entzutea, baizik eta zeini galdetzen diozun jakitea ere, ezta? Hori da. Gauza bat erantzi nahiko nuke. Irutze zait, badela, gure planeta honetan, pertsona asko, ekiten ari direnak, baina ez dutela berez ekintzaileko etiketa hori bere gain hartzen. Esan nahi dut, munduan 750 milioi emakume inguru daude ekonomia informalean. Mundu guztian, ez gure mundu eroso honetan baizik, mundu guztian. Eta batzutan, ikusi izan dugu, eta gaina ikusi ezinak diren pertsonak, emakumeak dira, ez? Kalean, plastiko hartzen, basuran geratzen denatik, berziklatzeko, eta horrekin, diru apur horrekin, etxean jaten emateko. Ari naiz, edozein herri txirotan gertatzen den zerbait. Baina, ikusten badugu ze inpaktu dakan horrek, bai ekonomikoa, etxerako, ez? Bestaldetik, ingurumenerako. Eta bestaldetik parekautasunerako, genero parekotasunerako, ez da impacto ekonomiko bat soilik, da impacto sozial bat. Emakume horri galdetuko banio zer pentsatzen duen ekintzaile profilari buruz, esango liake ez dizutu lertzen. Eta impactua itzela da. Eta hor daude, baina ez ditugu ikusten. Horiek ere ekintzaileak dira. Orduan, pertsona horiek prestutasuna dute, edo gaitasuna dute, edo zer profil dute. Askotan eskesta aukera bat. Da,
ala beharrez egin direnak, ez? Ordu, eta ari gara hori, 750 milioi emakume munduan. Bai, ni guztiz ados, nik uste dut zuk esan duzula baita hasieran ez, ekintzaitza horren kontzeptu zabala da, ez da soilik enpresa bat edo negozio bat martxan jartzea, esan da ez, prozesu pertsonal bat, nik uste dut guk pila bat ikusten dugu, baita enpresa barruan bertan ere, jende ekintzailea, langile moduan, beraz, profilaren galdera oso zaila da erantzutea. Niretzat ez dagoelako profil konkretu bat, esan duen bezala, batzuk ez dakite ekiten ari direla ere, baina ekiten ari diren horietan ere guk asleti dugun esperientziatik behintzat oso desberdina da. Ikasketak amaitu berri dituena, askotan lan munduan urte batzuk daramazkiena eta bere lan horri, bultzada bat eman nahi dion jendea, ingurunetan, landa ingurunetan, nik esan, 2 urteko esperientzia soli dut aslen, baina oso dibertsitatea handia dagoela ikusi dut perfilan. Batzuk nahi dutelako eta bestek behar dutelako. Baita ere, nik uste dut hori ere mahai gainean jartzea garrantzitsua dela. Aurtengoan berritasun bat daukagu, eta herritarrek galderak egin dizkizuete. Orduan, horietako bat jarriko dizuet, ea entzuten duzuen ondo. Zuen ustez ze garrantzi dauka hizkuntza baten edo bestearen aldeko apustu egiteak enpresa bat sortzerako orduan? Nahi duenak. Vale, nik uste dut alde batetik. Zuk, apostua baino, apostua bai, baina espazioa ematea ez da, hizkuntzari, kasu honetan, euskarari, bai egiten duela, alde batetik, euskarari espazioa ematea eta benetan bizitzea, ez da, lan eta bizi, baina baita ere, beste gauza bat da, gure komunitatean, konfiantza sakonerako espazioak sortzen direla, baita ere, bezeroen artean. Eta hori errealitate bat da ere bai, esan nahi dut, konfiantzarako bide bat da ere bai. Eta horrek ere baditu nola baiteko eraginak gure enpresetan eta gure sarean. Eta, nik uste dut hori ere, esan behar dela. Bai, nire kasuan ere, agian erantzun pertsonala da baita ere, baina niretzat euskara enpresa negozioa martxan jartzean edo eta lantokian erabiltzea, erabakitzea, ez da soilik erabaki linguistikoa. Niretzat askoz haratago da, eta pixkat horrekin lotzen, ez da, nik uste dut hemen gure inguruan tokiarekin lotura sendotzea, harremanak, konfiantzazko harremanak sortzea, pertenentzia sentimendu hori sortzen duela, ez? Eta guk hori ikusten dugu alde batetik bertako jendeak enpresa sortzen duen momentuan, ez? Euskara bere egunerokotasunean erabiltzen duen jendearekin, baina baita kanpoti datorren jendea, begira, orain dela hilabete Venezuelako 2 pertsonak ekin zuten enpresa bat, ez dakite euskaraz oraindik, baina biek esan zidaten ikusi dutela hemen eta sentitu dutela zer nolako garrantzia duen euskarak, biak lasarten bizi dira, eta naiz eta beraiek ez jakin web orrialdea euskaraz jartzeko ahalegina egin nahi dutela, hasiera konbertsazio bat, elkarrezketa bat hasterako orduan erabili nahi duten hitzak ere euskaraz direla, ikusi dutelako hemen zer garrantzia duenez, konfiantzazko harreman horiek sortzerako orduan. Beraz, nik ikusten dut hori badagoela, eta niretzat horren inguruko apustu bat egitea da euskara erabiltza enpresa bai. Enpresa batek azken finean harremanak behar ditu, edozer gauzetarako. Eta nik esango nuke txapela buruan eta ibili munduan erabatea. Esan nahi dut, euskeraz harremanaz oso ezberdina da, beste hizkuntzetan konpondu beharko bagina konparatuz. Nik behintzat edozein harremanetarako, ez enpresagintzan bakarri, baizik edozein harremanetarako euskeraz ez naiz, nire harremana ez da berdina, bestelako gertutasun bat sentitzen dut, eta gertutasun hori iruditzen zait enpresagintzarako ere importantea dela, hori alde batetik, baina bestetik hizkuntza importantea da
Alaskan saldu alizateko. Eta Alaskan euskaraz inork ez ditu lertuko. Eta gian, han, konpondu alizateko, nire bezeroa han baldin badago, beste hizkuntza bat beharko dut. Eta hizkuntza ez da bakarrik horrela zuzenean, baizik eta idatziz edo matematika bera ere beste hizkuntza bada, ez? Orduan, hizkuntza komunikatzeko era bada. Eta alik eta trebetasun handia baldin badago edozein hizkuntzetan murgiltzeko, edozeinetan, nik uste dut hori oso lagungarria dela. Beraz, zenbaitzuntzako oztopo izan ditzekeena edo baldintzatu dezakena, pentsatzen duten horiei esango genieke aukera polit bat ere badela zentzurik zabalenean, ezta? Berriz ere ekintzailetara goaz, eta ekintzaien inguruan galdera bat egin nahi dizuet zuen esperientziatik. Segurunikan agian baten bat ikusten ari bada, ekintzaile izan nahi duna, edo bertan dagoena prozesu horretan agian lagungarri zaiolako zuen erantzuna. Zein da zuen ustez edo zuen esperientziatik ekintzaile batek eduki dezaken beldurrik handienetakoa behin astean edo prozesuan dagoenean? Askotan izaten delako produktu berri bat edo zerbitzu bat ateratzen dulako, ez dakielako iritsiko dan, nola iritsiko dan. Zenbaitzutan nik ere esperientziatik badakit produktu edo zerbitzu horiei prezioa jartzeak zenbat buru uste eragin ditzaken. Orduan konta idazue zuen ustez, zein den zuen realitatetik edo esperientziatikan beldur handi horietako bat, eta zer esango zenioketan beraiei. Nik emakumeekin elkartean, bai, ikusi dut eta ikusi dugu, beldur batzuk badaudela, ez da, porroterako beldurra eta hori guztia, bai, gizartean, hori gertatu zaizkionak. Eta baita ere, emakumeekin elkartea sortu genuenean, izan zen, hainbat beldur detektatzen genituela formarik gabeko beldur batzuk. Eta ez genekien zer ziren. Bidaiatutako emakumeak, ikasitakoak, lan esperientzia sekulakoa, hori ez da, ikusten genituen perfil batzuk gure artean oso potenteak, eta aldi berean, ekintzailetzarako momentu horretan, beldurrik sakonenak ateratzen ziren hortik, eta ez genekien nondik zetozen. Orduan gero, forma ematen hasi ginen beldur hoiei, eta hor, zer zegoen, alde batetik. Perfekzionismoa, ezta? Emakume hori beti esan digute gauzak polito egin behar ditugula, ezta? Ezin ditugu marrazkitsusiak egin, ezin ditugu hitz ez dakinolakoak esan, beti polito eta txukun egin behar ditugu gauzak, bale. Ekintzailetza ez da gauzak txukun egitea. Ekintzailetza da gauzak egitea. Orduan, txukuntasunaren eta ez zaitez, ezta? Ez zaitez ikindu, ezta? Hori ikasi dugu umetan. Hori ikasi dugu. Ez apurtu zure soinekoa, ezta? Ulertzen da, ezta? Zeri buruz ari naizen, estereotipoak, ezta? Baina horrela ez zitu gaituzte gizartean. Eta barkatu maiz, eta egiten bali badezu oso ondo egin. Hori da, orduan, egitekotan egin primeran. Orduan, hortik abiatzen bagara, nola arraio gertatu daiteke nik zerbait ekitea, claro, guk aurrera egiten badugu enpresa batekin, hori lehenengo eta behin borradore bat da, borradoreak itxusiak dira. Borradoreak txikinak dira. Eta nola egingo dut nik hori, ezta? Lehenengo eta behin hori. Eta bestelako gauza bat, egon behar gara, emakume bezala ezitu gaituzte, isilik egoteko, eta ez ikustarazteko. Orduan, zer da ekintzailetza? Biluzik egotea jentearen aurrean, hau naiz ni, hau daukat nik eskaintzeko, eta hau da nik esan nahi dudana. Eta horretarako, oztopo asko gainditu behar dira, baina horri izena jarri arte ez genekien zer zen. Eta izenik gabeko harri bat, edo formarik gabeko ikusi ezin alduzun harri bati salto egitea oso zaila da. Orduan, beldurrak badaude danontzako, baina baita ere esan beharra dago, emakumeok badaukagula beste lan bat egiteko, eta dala, barrera edo oztopo horiek ikustaraztea, jakitea zeintzuk diren, eta kontzientziatzea, eta behin hori ikusita, errezagoa da salto egitea. Beldurra unibertsala da. Emakumezkoentzat eta gizonezkoentzat guztientzat. Nik uste dut, beldurra egon daitekela daukaguna hori galtzea, edo ipinu dugun guzti hori galtzea, gauza ez badoa ondo, baina egia da ezin dela arrakasta lortu ekin gabe. Orduan, hor dago apustua, ez? Gaizki irtetzen bada, horrek beldurra sortzen du.
zer ipiniko dut hemen, eta agian ipintzen dezuna ez da zurea, da beste batzurena, eta horreko indikan beldur hori areagotu dezake, ez? Hori batetik, eta gero lotxa galtzea, ez? Zeren gure kulturan estigmatizatua dago, ez? Eta bueno, nik uste dut hor zigortzen dala frakasoa edo porrota, eta horri ere bildurra zaio. Pisu horrekin kalera irtetzeari, ez? Orduan, besteak beste bildur gehiago egon daitezke, ez? Baina nik azpimarratzekotan, hoiek, bai fisikoa, baina ez da fisikoa soilik. Bildurra beste zer gauza batzuri ere bazaio. Bai, nik ere lehenena bururatu zaidana porrotarena da, ez? Nik uste dut askotan egoten garela gertatu aurreko ez, zer gertatuko den horrekin beldurrez, ez? Eta zer da porrota, ez? Askotan galdetzen dut, osea, nik ez dut nire azaletik bizi ekitea, baina pila bat ikusten dut ekiten duten pertsonetan, eta askotan pentsatzen dugu porrota dela negozioa ixtea, edo gauzak pentsatuta genituen bezala ez gertatzea, ez? Baina eta bidean pertsona horrek ezagutu dituen pertsona guztiak, izan duen barne hazkunde guztia, eta ematen duen guzti hori kontuan hartu ezkero porrotaz ari gara, niretzat guztiz ez? Eta nik uste dut bizi garela gizarte eta kultura batean nahi dugu arrakasta azkarra eta gainera ikusten dena saritzen dugula, ez? Eta saiakera ez da balioan jartzen, eta niretzat saiakera balioan jarri behar da, niretzako, ausartak ez urrena direlako pauso hori ematen dutenak, ez? Esan du Iñakik hasieran, ekiten ez badu inork, hemen ditugun gauza pila bat ez genituzke izango, beraz, nik uste dut porrotaren inguruko hausnarketa bat egin beharko genukela, ez soilik ekiten dutenek, denok, askotan kanpotik datorkigun inposizioa delako askotan ez, zer pentsatuko dute kanpokoen iregatik, eta horretan miren iruditzen zait egin duzun hausnarketa ere oso garrantzitsua dela, niretzat bai emakumeek badugulako perfekzionismoaren inguruko bestelako bai ikuspuntu bat edo eta bai perfekzionismoa beste puntu batetik ikusten dugulako, eta beraz hori lantzea eta hori lantzeko sareak izatea ezinbestekoa iruditzen zaidalako, bai. Neri baimendu didatenez eta 8 urtez ekintzaile izan naizenez, lehengo udaran erabakinun prozesu edo momentu hori bukatzea. Esan barra daukat, batetik egiten duzuen hausnarketatik bata usten dut gauza kultural bat dela, beste leku batzuetan porrota ez delako existitzen. Azkenean, gauzak joan eta torri egiten direlako, eta bidean gauza asko ikasten direlako, eta esaldi bat niretzako oso esanguratsua eta behin errepikatu esan zidatena izan zen, hemen ez dela inoiz galtzen, ikasi egiten dela beti. Eta nik argi daukadana da 8 urtez eraman deten ikasketa pertsonala eta profesionala edozen ikasketa eta masterrek ez lidakela emango. Beraz, beti esaten diet. Ekintzaile ez dakit jende guztiak izan nahi du, baina behintzet, hasiz gero ikasiko dutena, betirako eramango dutela. Hori oso argi daukat. Ez dakit badaukazuen oraindikan zerbait gehiago esateko, nik uste gauza askotaz hitz egin dugu, baina zerbait gehiago gehitu nahiko bazenute, hausnarketa txiki bat amaitzen joateko. Nik presioen inguruan, aipatu duzu presioak esartzearen zera, ikusten dugu joera bat, non pertsona oso prestatuak diren pertsonak, badaukaten pentsamolde bat, eta da, hasiko naiz presio txikiekin, eta gerora igoko ditut, bai? Esperientziarekin edo igoko ditut. Baina inork ez luke ulertuko kafetegi batean, egun batean, 50 zentimoko kafea dela, eta hurrengo gunean, ez da, euro bat eta 50 zentimo. Orduan, inork ez luke hori ulertuko. Presioa merketzea da zu toki batean jartzea, non ez duzun zure burua balioan jartzen. Eta presioa balioaren parean dago, eta balioan jartzea garrantzitsua da. Orduan, arrakala ekonomiko bat existitzen da ekintzailetzan, behar bada unekoak kontutan hartuta Euskal Herrian nahiko parean dago, baina emakume eta gizonen aldetik alde ekonomikoa oso arrakala handia dago ekintzailetzan,
are handiagoa da, bai? Eta orduan alde ekonomiko hori murrizteko eta kentzeko, zer egin behar dugu guk guztiok, emakume guztiok, presioak esarri bere tokian. Hau da, presioak igo. Zertarako egoteko, arrakala ekonomiko hori izteko eta balioan jartzeko guk gure lana. Duintasunez prezioak jartzea. Hori da. Nik guztiz ados, Mire, nek esan dakoarekin, nik ekintzailetasunari beste funtzio bat eman nahiko nioke, ez? Batez ere etorkizunera eta hurrengo belaunaldietara begiratuz, ez? Diskurso ekonomikotik ekintzailtasunak azken finean eraldatze prozesu bat adierazi nahi baldin badu, hori gizartearen hobekuntzarako jasangarritasunaren ildotik ere ulertu nahiko nuke. Esan nahi dut, elitzatekela nire iritziz ekintzailetasuna diskurso ekonomiko batean soilik mugatu behar, baizik eta bere gaitasun hori eraldatzeko planeta bera ere eraldatzeko. Ekintzaileak horretarako ere behar dira, eta enpresaren funtzioa non hasita, non bukatzen dan, horrek nik uste dut gaur egun eta etorkizunera begira hausnarketa berezi bat behar dula. Horretarako ekintzaileak behar dira. Nik naiz eta aipatu den saretzea berriro aipatu nahiko nuke. Guk asletik saretzari izugarrizko garrantzia ematen diogu, bai elkarte moduan, guk asko elkarlan asko egiten dugu, ni Gipuzkoara naiz, eskualde bakoitzeko garapen agentziekin, bikarekin, aspegi, erakunde pila badago. Nik uste dut ekosistema oso potentea dugula eta eragile asko daudela ekintzailetzaren inguruan lagundu nahi dutenak eta laguntzeko prest daudenak, eta askotan agian dugun akatsa da ez dakigula ondo iristen ekintzaile horiengana, eta hori da agian gure akatsa, eta hortan dugu lan handia, baina saretze aukera handia dago, eta beraz ekin behar duen pertsona horri edo eta hori esango nioke, bai. Mirenek nik uste dut argi utzi duela baita ere ze garrantzitsua den ekin duen pertsonekin ere elkartzea, beldur hori guztiak partekatzeko, zure toki berdinean egon diren, dauden edo eta egongo diren pertsonekin egoteko, beraz, saretzea horretarako, saretzea laguntza eta aholkularitza ona jasotzeko, badaudelako erakundeak horretan lagundu nahi dutenak, eta nik uste dut saretzea baita ere enpresa bera edo eta hazkunde pertsonalerako baita ere, ez? Orduan, kontzeptu horrekin bukatu nahi nuen. Bai, nik esango nuke saretzearen garrantzia babesa delako, momentu askotan. Eta baita ere gomendio gisa, esango nuke saretu, baina ez beti zure arlo berdineko jendearekin zabaldu. Sarea izan dadila 360koa, ze askotan ere badago tendentzia bat beti arlo berdineko jendearekin, eta horrek ere azkenean gauza berriak ikasteko eta lortzeko zailtasun gehiago ekartzen dituzte. Eskerrik asko, zuen ekarpenengatik, egia esan plazer handi bat izan da, eta zuei ere eskerrik asko gurekin egoteagatik, hurrengo solasaldirarte. Ondo izan.